Kaixo, ongi etorri magazinera, gaur maiatzak 11 asteazkena Lucio Tabar Traperos de Mauseko kiderekin hizketaldi luzea izan dugu, hain zuzen ere, Traperosek 50 urte bete dituelako, hemen Iruñako Traperosek, eta, egon gara solasean ikusteko nola Traperosen atzean filosofia oso bat dauden eta gauza hauniz kontatzeko, beraz, hortxen elkarrizketa, baina has gaitezen lehenik betiko edukiak ikusten. Has gaitezen efemerideekin. Maiatzaren 11 zen 330 urtean, Bizantzio hiria Erromatar Inperioko hiriburu bihurtu zen, Konstantinoren agindupean, Konstantinopolis izena hartuz. 1916 urtean, Camilo José Cela, Asturiasko printzaren saria, literaturako Nobel saria eta Cervantes saria izanakoa jaio zen. 1960 urteko maiatzaren 11an, Mossadeko agentek Adolf Eichmann atxilotu zuten, Argentinan ezkutatzen zen buruzagi nazia eta gerra kriminala. 1981 Bob Marley reggae musikari jamaikarra hil zen. Eta 1987ko maiatzaren 11an, IBM-ren Deep Blue superordenagailuak partida irabazizion Gari Kasparovi, polemika zabaldu zuen garaipena lortuz. Makina munduko xake jokalari hoberena baino hobea ote zen? Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 11 da asteazkena, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroak sabai berria lortu du hondakinen gaikako bilketan guztizkoren 40% eta estatuko lehen postuetan kokatu da paperaren eta kartoiaren ontzietan eta beiran. Hezkuntzak puntuka aurkeztu du brailen idazketa irakurketa ikasteko euskarazko lehen metodoa. Ana Ollo kontseilariak eta Lucia Etxegoien Zangozako alkateak bizikidetzaren aldeko horma irudia inauguratu dute memoria bizikidetza eta giza eskubidei buruzko jardunaldien barruan. Belat eta Almandozko tunelak asteazken eta ostegun gauean itxiko dira mantentze lanak egiteko. Iruñeko udalak 4 botila erraldoi jarri ditu kale zurruta egiten den hiriko gunetan gazteak aisialdi arduragabeak dituen ondorioez kontzientziatzeko. Iruñeko udalak minbiziaren kontrako Iruñako 8. martxarekin elkarlanean dihardu eta 2 urteren ondoren maiatzaren 29an itzuliko da hiriko kaletara. Datozen larumatetan bizikletaz egingo diren 4 ibilaldi gidatuak Iruñako bizikleta sarea ezagutzea proposatzen dute hirian zehar 15 kilometro inguruko ibilbideekin. Aquabos San Agustinek maskararen amaiera ospatuko du ostegun honetan bazkide berrientzako matrikularen kostua kenduta. Iruñeko autokarabanentzako zerbitzugunek ehuneko okupazioa izan zuen aste zainduan. Ikus dezagun agenda. Gaur asteazkenean, txotxongiloak aurrentzako emanaldia Nafarroako liburutegi nagusian Mundinobiren eskutik, 6etan. 7etan liburu aurkezpena Katakraken, bestaldean Euskal Ieslari politikoen bizipenak, Ernesto Prat eta Jaione Doraiaren eskutik. 7:30 Zumiriki dokumentala emanen da Nafarroako filmotekan. Lubaki Lainotsua antzerkia 7etan Nafarroako antzerki eskolan. Eta asteazkenarekin bukatzeko, Abere abeslariaren kontzertu akustikoa, Herriko Tabernan 8etan. Ostegunean maiatzak 12, Irrintzi Peñan bertso afaria, Maialen Lujanbio eta Sustraiko lina egonen dira, 9etan. Hitzaldia ere egonen da hortzegunean, Zabalguneko harresiak, zer den, zer izan zen eta zer izan zitekeen, Zabalguneko zibiboxean 7etan. Hortzilarean, kopla txapelketa musikatua, Barañaingo gaztetxean. Bertso txapelketa bat izanen da eta 7:30 aitzin ikusgai.
Horretaz gain piztuta euskal kultur begirada zikloaren barnean kontzertua izanen da 7:30 Sanduzelaiko Zibiboxean. Eta larunbatean maiatzak 14, sormen lantegiak familia artean egonen dira. Karteleria lantegiak izanen dira zehazki, Ameketan Iturramako Zibiboxean. Amaren alabak kontzertua ere izanen dugu larunbatean. Kondestable Jauregian 12:30 izanen da. Eta piztuta euskal kultur begirada zikloaren barrenean aurrentzako jarduera ere egonen da. Gure basoetan ezkutatzen dena ipuin konintalaria hain zuzen, 12:00 ordu batera. Goazen orain gaurko egunkarien azalekin. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Honakoa nabarmendu dute lerroburu nagusiaren bidez. Sánchezek CNIko burua karkugabetu du tentsioa murrizteko eta legegintzaldia salbatzeko. ERC eta Podemos ez daude pozik eta Robles ministroa seinalatzen jarraitzen dute. Defentsako arduradunak zerbitzu sekretuen buru jarri du bere konfiantzazko pertsona, defentsako bigarrena. Eusko Jaurlaritzako presidenteak hilaren 28ean aztertuko du espioitza kasua Kongresuan. Argazkian zenbait lagun eguzkia hartzen eta izenburuan udako temperaturak. Temperaturek ia 30 gradura iritsi ziren Nafarroan. Beste bi berritan, online erosketek COVID-aren tirakada galtzen dute eta 110 jeisten dira. Eta 03 plataformak grebaren aldeko 30.000 sinadura entregatu ditu hezkuntzan. Diario de Navarran, Sánchez bere bazkide independentisten aurrean makurtzen da eta CNIko burua sakrifikatzen du, hori jarri dute lerroburuan. Azaltzen denez, Margarita Aritz ahuldu batek Paz Esteban ordeztu du. Argazkian, ama eta seme ukraniar bat trenean, eta izenburuan, Ukraniara itzulia. 38 errefuxiatu atzo autobusez atera ziren Berriobeititik. Azken berri batean, Gobernu zentralak Nafarroako pai babesten du. Hezkuntza ministroak senatuan esan du ez dagoela arazorik lege berriarekin. Eta gara egunkarian, argazki handi batean, Margarita Robles defentsa ministroa atzo prentsaurrekoan. Eta lerroburuan, Sánchezek CNI burugabe utzi du espioitzaren eskandaluaren ondotik. Espioitza masiboak eragindako krisiak aurretik eramandu Paz Esteban CNIko zuzendaria. Espainiako gobernuak emandako azalpenak ez ziren oso sinesgarriak izan azaltzen denez. Beste albiste batzuetan. Inoiz baino katalan gehiago egongo da. Hori erantzun dio Kataluniako gobernuak auzitegi nagusiari. Eta bestalde, Errusiak erasoa areagotu du garaipenaren egunaren ostean. Azkenik, Donostiako arte ederrak Hilton kateko luxuzko hotela egingo dute. Berri egunkarian, lerroburu nagusian, Espainiako gobernuak CNIko burua kargugabetu du, azalpenik eman gabe. Margarita Robles defentsa ministroak jakinarazi du Paz Esteban postutik kendu duela eta zuzendari ohiaren lana goraipatu du. Talde independentistek espioitza kasuak argitzeko neurriak eskatu dituzte. Argazki nagusian berriz, euskalgintzako eragileen ordezkariak atzo Donostian. Izenburuan, herri bultzada euskararentzat. Euskalgintzako 12 eragilek bat egin dute euskara aurrerak hilaren 21erako Donostian deitu duen mobilizazioarekin. Eta bukatzeko beste berri batean, diru sarrerak bermatzeko errenta eskuragarriagoa egin du Eusko Jaurlaritzak. Beti bezala Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Euskalgintzak bat egin du Euskara aurrera manifestazioarekin. Tartean, Nupeko Euskara lan taldeak eta Oier Sanjurjo futbolari nafarrak sinatutako manifestuarekin bat egin dute AEKak, topaguneak eta kontseiluak besteak beste. Horretaz gain, brailea euskaraz ikasteko metodoa garatu du hezkuntza departamentuak. Monarkiaren eta errepublikaren artean hautatzeko galdeketa eginen dute larunbatean. 42 mahai jarriko dituzte Nafarroa garaian zehar.
Maia alkateak Iruñeko karriketan hautestontziak paratzeko baimena ukatu du. Gaurko eta biharko eguraldia gaur antzera jarraituko dugu, baina arratsalde gauean ezegonkortasuna pixka bat areagotuko da. Barnealdean uda sasoiko tenperatura izango dugu gaur ere, eta beroenak 27–30 gradura iritsiko dira. Zerua gainera ia oskarbi ikusiko dugu. Kostaldean edo gertuko zonaldeetan haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da, eta goizean eta maksimoak 20–23 graduren bueltan geratuko dira. Horrekin batera, behe-hodeiak izango dira tarteka, bereziki lehen orduetan. Arratsalde gauean, bero-hodeiak agertuko dira eta baliteke zenbait tokitan zaparrada trumoitsuak botatzea, bereziki hegoaldeko eskualdeetan. Ostegunean giro nahasiagoa espero dugu. Kostaldetik gertu tenperatura antzekoa izango da, baina gainerako tokietan maksimoek behera egingo dute. Zerua aurreko egunetan baino lainotuago egongo da, orokorrean, eta arratsalde gau partean zaparrada trumoitsuak bota ditzake, batez ere mendebaldean. Dena den ez da baztertzen goizaldean edota goizean ere busti daitezkeenik. Eta gaurkoan, Lucio Tabar, Traperos de Emauseko Iruñako kidearekin gaude, hain zuzen ere maiatzaren 7an Iruñako Traperos de Emausek urte betetzea zuelako, 50 urte egin ditu hiri honetan, eskualde honetan, eta egin zituzten beren ospakizunak, ibilbide luzea eta kontu handiz dituzelako beraien historia horretan, eta horretaz solasteko Luziorekin gaude, arratsaldeon Luzio. Arratsaldeon. Mila esker etortzeagatik. Mila esker zuei deitzagatik. Galdetu nahi dizut Traperosen historiaz guzti honetaz, baina lehenik eta behin, agian ikusleek pixket kokatzeko, jakiteko, zer da Traperos de Emaus, aurkeztu motzean, favorez. Bai, pues begira, gu Emauseko trapuketariok edo Traperos de Emaus nahi duzuen bezala elkartasunerako erakunde bat gara. Horrela, berezitasun batzuk baditugu, izan ere, iaia 300 langile baikara, baina oinarrian elkartasunerako erakunde bat gara, eta aldi berean garapen personalerako eta taldeko garapenerako eskola bat, edo eskola bat izatea nahi dugu. Eta bi helburu horietara bideratzen ditugu gure jarduera guztiak, nahiz eta tartean, lana izan. Baina lana bitartekoa da. Lana bitartekoa da, zehazki egiten duzuen lana da, etxetako altzarien eta olako hondakinen bilketa eta berrerabilpena. 3 arlo ditugu nagusi, alde batetik etxetako bilketa hori, nik uste dute mundu guztiak ezagutzen duena, adibidez joan den urte honetan, 2021ean, Nafarroako 53.000 etxetan izan gara. Urte bakar batean. Norbaitek ezagutzen zaitu ebe. Hoixe, beste arlo garrantzitsu bat, eta hor biltzen dugu koporurik handiena. 2021ean, 5 milioi kilo bildu genuen, hori, etxeetako bilketetan. Gero badugu beste arlo bat, horren ezaguna ez dena, elektrotresnen bilketa. Elektrotresnen bilketa eta berziklaia. Ez ja, etxeetan hartzen ditugunak, baizik eta dendetako biltegietan eta olakoetan, ez? Hori ere, kopuru handia, beste 3 milioi kilo. Eta azkenengoa, arropa bilketa. Arropa bilketa, gero eta toki gehiagotan lehen etxez etxe egiten genuen, baina orain gero eta gehiagotan olako ontzi horiek, arropa botatzeko ontziak eta jartzen dituzte, eta ontzi horien bilketa arduratu egiten gara, eta hor beste 3 milioi kilo biltzen dugu. Hau, niri azpimarratzekoa iruditzen zaidan data da, osea, kontua da, izan ere, 3 milioi kilo arropa.
urteak Urtean. 52 aste ditu. Nafarroan. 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 Horrek esan nahi du, aste bakoitzean 60.000 kilo arropa biltzen dugula. Astakeria, altzarietan, elektrotresnetan, bueno, pues piso handikoagoak direnez eta pues badirudi, bueno, pues, vale, kilo pilo bat, baina, claro, arropak ez du pisurik. Eta hala ere, aste bakoitzean 60.000 kilo arropa jaso egiten dugu. Eta egoera nahiko honean. Bueno, denetarik egoten da, baina bai, egia da etiketa duen arropa ere jaso egiten dugula. Hau da, erosi bai eta erabili ez. Eta etiketa eta guzti etortzen zaigu guri. Gero ere Luzio sartuko gara pixket horretan, hala ere galdetu nahi dizun pixket traperos honen lehenengo argazki hori argi izateko, gainera mundu mailan antolatzen den erakunde bat edo elkarte bat da, ezta? Bai, mundu mailakoa da, gero egia da talde bakoitzak erabateko autonomia duela, bai antolamendua, bai ekonomian, baina oinarrizko printzipioetan denok gaude ados. Eta oinarrizko printzipioak dira, beti beharrik handiena duenaren zerbitzuan egotea eta saiatzea alde batetik momentuko arazoari aurre egiten eta konpontzen, baina aldi berean arazo horiek sortzen dituen injustiziari ere aurre egiten. Beraz, bi printzipio horiekin aritzen gara mundu guztian, eta gero talde bakoitza mundu propioa da. Nahiz eta koordinatu eta ados jarri gauza askotan, baina erabateko autonomia dugu. Pentsatut horrek ere ematen duela indarra eta motivazioa ez, baita ere pentsatzea kontu indartsua dela Emaus mugimendua ez. Bai, eta, bueno, nik uste dut lagundu egiten digula, garbiago ikusteko munduko errealitate ezberdinak, ez? Askotan iruditzen zaigu gure realitatea besterik ez dela, baina, karo, gero bilera orokor bat duzu, ez dakit nongo jendea etortzen da, ez dakit nongoa, eta kontatu egiten dizkizute haien bizitzak, haien esperientziak, haien egoerak, eta konturatu egiten zara, ze realitate ezberdinak ditugun munduan. Horretan, bai laguntzen duela asko. Eta Iruñeko errealitatea zehazki da 50 urte eramaten dituzuela hemen. Halaxe. 1972ko maiatzaren 7, hortaz urte hurrena, hor hasi zineten. Nola izan da? Nola izan dire urte hauek Iruñan? Bueno, egia esan da, hau hasi zenean, garai hartan baziren Portugaleko hijito talde bat, etxabola miserableetan bizi zena, eta horren aurrean, Iruñeko gazte eta ez horren gazte batzuk, nolabait esateko asaldatu egin ziren eta erabaki zuten zerbait egin beharra zela hori konpontzeko. Kanpaina bat antolatu zuten, emaguzu soberan duzuna, izenpean, hasi ziren jendeak eskintzen ziren abiltzen, denda bat, rastro bat antolatu zuten gauzak saltzeko, eta garai hartako milioi bat pesta atera zuten, eta diru horrekin Santa Lucia herrixka, hori oso ezaguna izan da urte askotan, sortu zen. Eta hor etxe txiki baino duinak eraiki zituzten lehen etxaboletan bizi ziren hijito horientzat. Holaxe hasi zen, hori hainbat urtetan jarritu egin zuen, eta 1918an sortu egin zen Emauseko talde guztiok dugun komunitatea. Komunitatea da etxe aman komun bat, eta bertan talde gehienetan taldeko kide guztiak bizi dira etxe horretan elkarrekin, normalean talde txikiak izaten baitira. Hemen Iruñan hasierako urteetan holaxe izan zen, Emausekoak zirenak denak elkarrekin bizi ziren etxe horretan, arduradunen bat, horien artean egun oraingoz gure zuzendaria dena Jose Mari, eta gero, kalean egoten zen jendea, horra joaten zena bizitzera, lan egitera, gero handitu ginen neurrian, momentu batean denok elkarrekin bizitzea ezinezkoa zen, eta momentu honetan bada 25 lankide
etxe amankomun horretan bizi direnak, baina gainerako guztiok, hortik kanpo bizi gara, klaro, azken finean ia 300 gara. Iruñean, zehazkin non dago etxe hori, jakiteko? Etxe hori, ez dago Iruñean, Beltzuntze herrian dago, hemendik oso hurbil. Iruña aipatzen duzu, baina egia esan dugu beti Nafarroako. Iruñan hasi ginen, hori egia da. Iruñeko udalak eman zigun lehendabiziko kontratu ofiziala, hori baino lehenago gure kabuz aritzen ginen, aritzen ziren, ni oso gaztean nintzen. Baina, jendeak deitu eta joan egiten ginen atzera, baina gero ja Iruñeko udalarekin lortu genuen bilketa berezitua egiten hasteko lehendabiziko kontratua, eta handik aurrera, hori ere oso kontu garrantzitsua da. Guk Nafarroako mankomunitate askorekin, denekin ez, baina askorekin baditugu zerbitzu kontratuak. Hau da, hemen Iruñerriko mankomunitateak Foxa kaleko zaborontziak eta biltzeko kontratatuta dagoen bezala, gu kontratatuta gaude, etxeetara joateko, eta zerbitzu kontratuak dira. 10 urtean behin, ateratzen direnak, aurkeztu egin behar duzu zeure burua, irabazi eta lanian jarraitu. Hainbertzetan erraten duzu zuek etzaretela diru laguntzen bitartez bizi, baizik eta zuen lanaren bitartez. Claro, eta gero beste alde batetik, guretzat erabat arrunta den zerbitzu hau, zuk zerbait duzu etxean, kendu nahi duzu, dei egiten duzu, eta bila joaten zaizkizu, doainik ez, zergen bidez urbaintzen duzulako, baina, momentuan ordaindu gabe, hori ez da inon. Zaidut, ez da beste inon, nik ez dut, orain hasi dira, Donostian, Gasteizen, Bilbon, olako proiektu piloto batzuk egiten, ikusteko, baina olako zerbitzurik Euskal Herrian ez dago, estatuan ez dago, eta ez dakit munduan nonbait ote dagoen. Eta horretan, Nafarroa eta Nafarroako instituzioak aintzindariak izan dira. Zaidut, orain hasi baldin badira proiektu piloto hauetan, izan du da Europako legediak hala eskatzen duelako. Berziklai kopurua, berrerabilpen kopurua eta handitzea. Baina Nafarroan aintzindariak izan gara horretan, eta hori dena ja egina dugu aspaldi. Beraz, elkarlan hori instituzio eta gure artean nik uste dut oso azpimarratzekoa dela, oso berezia baita guri erabat arrunta iruditzen badazaigu ere ohituta gaudelako. Hortxen, traperosen mugimendu berezi hori, zuk erran duzun bezala, ondizuten ez gara konturatzen, ez? Etortzen dire, hartzen dituzte gure altzariak, baina atzetik dagoen guzti hori zeinen interesgarria. 50 urte beraz egin dituzue, ez dakit zer ospatu nahi izan zenuten, zer aldarrikatu zenuten, Berriozarren egin zenuten ospakizun horretan? Alde batetik, 50. urte urreneko ospakizuna zen, eta beste alde batetik, egoitza berriko inaugurazioa. Izan ere, orain dela ia 2 urte, ona, Berriozarrera etorri ginen, baina pandemia zela eta 2 urte hauetan ezin izan dugu olako irekiera ofizialik egin. Beraz, alde batetik hori zen, irekiera ofizial hori autoritateekin, Nafarroako lehendakaria ere, etorri baitzitzaigun, aizue. Gero beste alde batetik, Berriozarko herriari ere eskerrak eman nahi genizkion, nola hartu gaituen, nola erreztu digun dena, eta, Berriozarko herriari ere gure egoitza ireki eta erakutsi, eta, klaro, bertan badugu rastro dena handi izugarria, baina lan egiten dugun zonaldera ezin da sartu. Larunbatean ireki egin genuen mundu guztiak ikustezan. Eta guk aldarrikatu egiten genuena bereziki zen alde batetik 50 urteotan trapukeriotan aritu garen guztion ekarpena, denon ekarpenak egin baitu posible orain garen tokiraino iristea. Gero beste alde batetik aldarrikatu nahi genuen
gure filosofiako ardatzetako bat, momentu honetan gainera erabat garrantzitsua iruditzen zeuna, guk ez diogu inori mugarik jartzen. Guk behar duten persona guztiak onartu egiten ditugu taldean. Berdin zaigu, arraza, nondik datorren, zer egin duen aurretik, zein egoeratan dagoen, persona guztiak dira ongi etorriak gure taldera. Eta aldarrikatu nahi genuen beste kontu garrantzitsu bat, taldearen indarra, kolektiboaren indarra. Kolektiboaren indarra eta kolektiboaren beharra. Bakarka galduta baikaude. Bueno, hori dena, eta gero, guk egiten dugun lana, orain oso baluratua da, berziklatzea, berrerabiltzea, baina orain dela 50 urte, eta izen bera ere trapuketari neurri handi batean Bai, despreziatua ez, pobreena. Despreziatua eta, bueno, guk arro esaten dugu, eta orain trapuketariok ez gu, mundu osoko trapuketariok ezinbestekoak gara bizirik jarraitu nahi baldin badugu. Bizirik esan dut ekologia kontuak direla eta, claro. Hain zuzen ere, hori galdetu nizun, zuen ardatzetako bat da, bueno, orain ekonomia zirkularra deitzen dena eta holako terminologiak erabiltzen direz, zuek aspalditik egiten duzuen lan hori, galdetu nahi nizun, zergatik, iduritzen zaizue, orain erraten zenutenaren arira, erabat, bueno, jendarte kontsumista honetan hori erdigunean jartzea. Zeren batek errango du, bueno, hori da erraten genuena, ez, bueno, ero batzuen kontua. Bai, ero batzuen kontua kolapsoa iritsi arte. Guk egiten duguna, edo egiten saiatzen garena, bai dela benetako ekonomia zirkularra. Normalean saltzen diguten ekonomia zirkularra, nola esaten zen, garapen sustengarria. Bueno, hori ja zahar gelditu zaizkie hitz horiek, eta orain beste berri hauek asmatu egin dituzte, baina gehienetan, batez ere enpresa handiek bultzatzen dituzte honelako kontuak, greenwashing deitzen den hori izaten da. Hau da, bai, berdez garbitu, baina gauza berberak egiten jarraitu. Beraz, erne ekonomia zirkular horrekin. Lehendabiziko kontua, ekonomia zirkularra ezinezkoa da. Esan nahi dut, berziklatzean, berrerabiltzean, zirkularra oso polita da irudia, dira perfecto, zirkulua, hori ezinezkoa da. Beti bidean zerbait galdu egiten baita. Beraz, ez da ekonomia zirkularra. Batzuk errante espirala. Espirala, baina beti beherantz. Eta gero eta beherago. Zergatik da ezinbestekoa? Bat, energia iturriak agortzen ari zaizkigu. Ez da egia energia berriztagarriek oraingo energia kontsumo maila eman dezaketenik. Eta gero beste alde batetik, energia berriztagarri horiek izan ahal izateko agortzen ari diren gai asko erabili beharra dago. Material pila bat, material arraroak, mineralak. Hoixe, eta, klaro, errota eolikoak jartzea, bai, oso ongi, baina zeinek egingo du bidea mendian barna, errota horiek jartzen behar diren tokiraino iristeko. Hor behar dira, makinak, behar da gasoleoa, beraz, alde batetik energia agortzen ari da, energia iturriak agortzen ari dira, beste garai batera goaz, guk oso garbi ikusten dugu, beste alde batetik material asko, gai asko, gero eta urriagoak dira, beraz, hau ja iritzi personalagoa da, baina nik, eta beste lankide batzuk ere bai, beste batzuk ez, baina, bueno, uste izaten dugu
askoz ere gutxiago konsumitu ahal izango den garaietara goazela. Eta beraz, berreskuratzen ahal den guztia ezinbestekoa izanen da. Hori alde batetik, beste alde batetik dago, guk konsumitzen duguna konsumitzeko, beste askok, munduko biztanle gehienek, miserian bizi behar izan dutela. Gandik erraten zuen, zuri platerean sobratzen zaizuna dela beste bati falta zaiona, ez? Eta guk dugunaren zati handi bat, beste batzuei, ez dut lapurtutakoa, baina kendutakoa dela bai. Oso entzuna da aztarna ekologikoaren kontua, ez? Ez dut guk dugun bizimaila, bizimailari eutsi ahal izateko zenbateko lurraldea hartu behar dugun, dagokiguna baino askoz ere gehiago. Guk dugun erosteko ahalmena izateko zenbat milioi ez ote den bizi munduan eguneko dolar bat edo $2 irabazita. Beraz, ez bakarrik hala beharrez, justiziaz ere beharko luke, gure maila jaitsi beharra da. Justiziaz jaitsi beharko luke, hala beharrez nire irudiko, insistitu egiten dute, iritzi personala da, ez da talde osokoa, hala beharrez halaxe gertatuko da. Eta beraz, gure lan hau, gero eta beharrezko gaia izango da. Hori ere nabaritu egiten da, hainbat arlotan, urte askotan, gu bakar-bakarrak izan gara honetan, inork ez zuen honelako lanik hartu nahi, orain kompetentzia dago. Enpresak sartzen hasi dira, edo sartu nahi dute, eta nabaritu egiten da, arlo honetan badela, orain dela urte batzuk, baina askoz ere interesa handiagoa. Bai, azkenean saltzen den diskurtsoa da pixketeko efizientziarena, erraten dena, egin dezagun dena teknologia berriekin eta berdina baino berrea, erraten genuena, eta zuek berriz aldarrikatzen duzuen batean, hemen akaso beharko duguna da, gure kontsumo maila jaitsi, ez da posible, erraten zenena, astean zen 60.000 kilo arropa biltzea, horrek ez zuzen zuen. Nondik datoz, 60.000 kilo bota baldin badira, beste horren beste saldu egin dira, erosi egin dira. Nondik datoz 60.000 kiloiek? Non ekoiztu izan dituzte? Zein kondiziatan ari ziren lanean hori ekoiztu duten personak eta askotan umeak? Nondik ekarri behar izan dute? Zenbat mila kilometro garraio? Ze gasoleo Eta hala ere, merkea. Nola da posible hori? Hombre, hemen ekoiztutakoa, baina askoz ere merkeagoa. Claro, bai. Hori da... Erraten duten bezala, norbaitek ordaintzen du, zuk ordaintzen ez duzun zati hori. Alaxe da. Eta pobrek ordaindu egiten dute, guk ordaintzen ez duguna, argi eta argi. Luzio, beste aldetik, aipatu duzu orain konpetentzia gehiago sumatzen dela, jendeari dela pixkat hurbiltzen honat, ez dakit antzeko zerbait gertatu den bigarren eskuko merkatuarekin, hau da, akaso urtetan, oparotasunaren eta boom ekonomikoaren urtetan, despreziatua zen, niri jendeak erraten ziren, nik ez dut jarri bar beste baten arropa. Ez dakit hori aldatzen ari den azken denboran? Begira, justo azkenengo egun hauetan, Madrilgo Unibertsitate bateko irakasle bat etorri zaigu, ikerketa bat ari dira egiten entitate sozial ezberdinei buruz eta horietako bat gu gara, bera guregana etorri zen, gurekin edo gotera, ezagutzera, solako ikerketa, unibertsitateko ikerketa bat egitera. Eta berak aipatu egiten zigun, egiten dugun lan azkain, bera konturatu dela, Iruñean badela beste hiri askotan, baina askoz ere bigarren eskuko denda. Eta hori, segurazki, berak deitzen dio, intangible, baina gure lanaren ondorioa dela. Noretere sozializatu dela hori, ez? Normalizatu da.
Eta gero, karo, gure dendetan egonda eta ikusi zen jende mota eta sartzen zen, harritua gelditzen zen, guretzat erabat normala da. Mota guztietako jendea etortzen baitzaigu, berdin etorkinak, hijitoak, baina, karo, berak ikusten zuen jende diruduna ere etortzen zela erostera, hau beste toki batzuetan ez da gertatzen. Are gehiago, Maria Txibite, Nafarroko lehendakariak, larun batean inaugurazioa etorri zenak, bukatu zuen eta aipatu omen zuen, bai, ni askotan etortzen naiz hona erostera. Eta etxeko lorategiko galtzari guztiak hemen erosiak ditut. Bueno, pues erabat normala da, trapukerietara etortzea eta erostea. Eta hori, edatu eginda, normaldu eginda. 50 urteren ondotik. Claro, baina hori askotan gertatzen zaigu. Guri erabat normala iruditzen zaiguna, kanpoko norbaitek edo errealitate honetan bizi izan ez den norbaitek ikusia, baina, zuek ez zarete kostiente, ze ari zareten egiten, ze eragin duzuen, eta pues ez gara kostiente gu. Horrela gurean ari gara, ez? Pues, bai. Ez dakit, por cierto, Lucio, norbait ikusten ari bada, ze motako gauzak aurkitu daitezke antrapesoen, bueno, Berriozarren zehazki? Denetarik. Arropa mota guztietakoa, altzariak mota guztietakoak, elektrotena mota guztietakoak, berziklaiarako hainbat gauza ere bai ez gehiegi oraingoz hori erabat garatu gabe dugu, pues oholak hiltzeak, ez ditze, baina denetarik. Bai, ez izan zalantzarik zerbait behar baldin baduzue, gurean aurkituko duzuela. Zuen gustokoa bai ala ez, hori gusto kontua da, ni horretan nahi sartuko. Baina nahi duzuena, badugu guk. Gainera ni egona naiz eta almazen aski txukuna da, erraldoia gainera. Ikaragarria, beraz, merezi du horrat joatea. Bukatzen joateko, Lucio, galdetu nahi nizun egiten duzuen lan horretaz ere inklusibitatea hitzarekin deitu duguna, ez? Bueno, zehazki horrek nola funtzionatzen du? Ia gai naizen ongi eta modu ulergarrian azaltzeko. Norbaitek gurekin lanera etorri nahi baldin badu, edo guk norbait kontratatu beharra baldin badugu, zeri begiratzen diogu. Ez diogu begiratzen persona horren errentagarritasunari. Ez diogu begiratzen, postu konkreto batzuetan gehiago, baina postu arruntetan esan dezagun. Txofer, peoi, dendari, koordinatzaile. Ez diogu begiratzen ze kurrikulum duen, ze dakien edo ez dakien egiten, ez, zeri begiratzen diogu, ze behar maila du. Osea, baldu aukerarik beste nonbait lana lortzeko, ze zaila duen honek. Arrazoi askorengatik, emakume bakarra delako eta 3 ume dituelako. Ze zaila lana lortzea. 52 urte dituelako, badaramatzala urte langabezian, zeinek kontratatu behar du. Haren herritik etorri berria da, gazteleraz iaia ez daki egiten, ze zaila. Beraz, kartzeletik atera berria, zeinek kontratatuko du. Beraz, hori lehendabiziko kontua da, ez? Personak gure taldean kontratatu esaten dut, karo kontratuaren bidez sartzen direlako, baina benetan, gure taldean, hartu edo onartzen ditugun ze persona hartu edo onartzen ditugun erabakitzeko hauxe da, lehendabiziko pausua. Behin sartuta, gu badakigu, 34 herrialdetako lagun gara hor elkarturik. Badakigu, kultura ezberdinak, izaera ezberdinak,
bizitza gogorrak, lan egiteko ohitura falta askotan, eta beraz, gune aski zabala eta malgua sortzen saiatzen gara, norbaitek bere buruari lagundu nahi baldin badio, ahalik eta erreztasun handiena izan dezan. Beraz, gune zabala, malgua, hanka sartu duzu, barkamen askatu, eta benga, berriz ere. Bai, hori garrantzitsua da. Oso beste gauza bat oso garrantzitsua. Errespetotik aruntzago joan nahi izaten dugu. Ja adeitasunera iritsiz, harreman atseginak. Ez bakarrik errespetuzkoak, ez, hori baino gehiago. Eta horrek garrantzi handia du, izan ere hauetako asko oso mundu gogorretatik eta etortzen baitira. Eta hor mundu atseginago bat, azken finean hor gure filosofia da, joka ezazu gainerakoekin, gainerakoek zeure buruarekin jokatzea nahiko zenuken bezala. Eta hori oso ezaugarri berezia da, eta nik uste dut askotan ez zaiola garrantzi aski ematen harreman adeitsu atsegin, zenolako eragina duen denongan. Eta zuzen ere, horrekin lotuta dago bertze balio zentral bat, zuek leheno aipatu duzuna, eta da komunitatearen, ez? Saiatzen zarete, noreteko familia bat sortzen, komunitatea, lehen aipatu duzu, gainera, komunitatea behar dugula, beharrezkoa dugula komunitateaz, eta hor badago bilaketa bat, hau berriz berreskuratzeko, ez da? Hoixe, individualismoak porrot egingo du. Esan behar nuen porrot egin du, baina, realitatea ez, oraingoz ez. Karo, gero, ahalik eta jende gehien taldean sartzen edo sartarazten saiatzen gara, hau da kontratatzen, eta horregatik lana banatu egiten dugu. Momentu honetan, bi ordutegi ezberdin dugu, lanpostuaren arabera, edo 33 ordu terdi astean, edo 37 ordu terdi astean. Eta asmoak ordu kopurua jeisteko. Ahalik eta lagun gehien hartu ahal izateko. Lanaren banaketa. Hoixe. Soldata berdintasuna dugu. Bi soldata dugu. Bat 1.050 eurokoa, bestea 1.250 eurokoa, lan egiten dugun ordu kopuruaren arabera. Ez arduren arabera. Izan ere, hau ere nik esaten dut, personalki taldean nik behin eta berriro planteatzen dut, nik defendatzen dut, gure taldean ez dagoela ardura handiagorik eta txikiagorik, ez? Denok ardura berbera dugu. Dagokiguna ahalik eta hobekien egitea. Egia da, pertsona batzuk oso arlo txikia hartzen dutela bere ardurapean, beste batzuk handiagoa dugu, eta zuzendaritzakoek dena dute haien ardurapean. Baina ez da ardura handiagoa ala txikiagoa. Zabalagoa ala estuagoa baizik. Eta, gure ardura, denon ardura, hoixe da. Dagokiguna ahalik eta hobekien egitea edo egiten saiatzea bederen. Luis González Reyesek, pentsalari honek erraten zuen bere ustez ez dagoela lanik bertze lan baten bikoitza balio duenik, adibidez. Ez da, alderantziz. Normalean, gutxien ordaindutako lanak, lan penoso, penagarriak ditzen direnak, inork egin nahi izaten ez dituen lan horiek, ordaindu beharko lirateke garestien, eta justu alderantziz izaten da.
hor notarioaren regla... Manuel Naredoren... Hoixe. Eta gero beste ezaugarri berezi bat, ahalik eta gutxien mekanizatu egiten dugu. Eskuz. Helburu berbera. Ahalik eta jende ginen lanean ari joan izatea. Eta ikusten duzunez, jarritzen aldut hizketan honetaz orduak eta orduak eta orduak. Zoritxarrez gure saioa murritza da eta hemen utzi beharko dugu, Luzio. Edozein kasutan aski interesgarria da ikusteko nola entitate honen gibelean badagon filosofia oso bat, gauzak egiteko modu bat, eta ez dela erraten genuen bezala bakarrik, altzariak biltzen dituzten zerbait. Azkenengo esaldia. Bota, Luzio. Azkenengo esaldia. Diruak agintzen ez duen gune bat sortzen saiatzen gara. Hortzen, Luzioren hitzak, hausnarketak, berak erran bezala, hau, duela 30 urte seguraski eroen kontu hartzen zen, eta gaur egun lehendakariak eta Europako politikek jartzen dute erdigunean guzti hau. Beraz, Luzio, mil esker, hemen Berriozarren bertan dugun eredu aski interesgarria, bertze batean gehiago izango dugu. Nahi duzuenean, eskerrik asko. Eta orain, Iruñerriko udaletako albisteak ikusiko ditugu. Eguesibarren abian dago familien atxeden zerbitzua. Errespetuzko espazioa 1 eta 6 urte bitarteko haur ibiltariek beren erritmoan gara daitezen, jolasaren eta errutinen bidez, hainbat hezkuntza testu ingurutan. Zerbitzua orduka kontratatzen da. Horretaz gain, 2022-23 ikasturterako haur eskoletako behin-behineko zerrendak kontsulta daitezkeia da. Eta ikasle berrientzako aurre inskripzioak Eguesibarko Udal Musika Eskolan irekita daude, maiatzaren 20 arte zabalik egonen dira. Maiatzaren 22 arte, igeriketa, padel eta patinaje ikastaro trinkoetarako eta padel eta tenis, Yogi Kids, multikirol, gazte fitness, soinketa erritmiko, futbol eta saskibaloiko udako kirol kanpamenduetarako izen emateak izango dira, udal kirol instalazioetan. Horretaz gain, gaur, 3 eta 50 aurrera, Navarra Women Elite Classic txirrindularitza proba dela eta trafiko mozketak izanen dira Eguesibarren. Bukatzeko, udal kirol instalazioak hobetzeko planaren lanak hasi dira. Eta Iruñean udalak minbiziaren kontrako Iruñeako 8. martxarekin elkarlanean dihardu. Eta 2 urteren ondoren, maiatzaren 29an itzuliko da hiriko kaleetara. Minbiziaren aurkako Espainiako elkarteak antolatuta, izen emateak hilaren 28 arte egin daitezke. Datozen larun batean, bizikletaz egingo diren 4 ibilaldi gidatuk Iruñeko bizikleta sarea ezagutzea proposatzen dute. Hirian zehar 15 kilometro inguruko ibilbideekin. Bertzalde Iruñeko udalak 4 botil erraldoi jarri ditu hiriko botilloi guneetan, gazteek aisialdi arduragabearen ondorioz kontzientziatzeko kanpainarekin. Kanpainari botelloiari ez, aisi arduratsuari bai izena jarri diote. Gazteluko itzulian, Takoneran, Burgosko plazan eta Yamagutxin ikusten ahal izango dira, sare sozialetan eta beste hedabide batzuetan ez ezik. Eta horretaz gain, Iruñako autokarabanentzako zerbitzuguneak 100% okupazioa izan zuen aste santuan. Espazio horrek 33 plaza ditu, 48 orduko egonaldiekin gehienez. Bukatzeko, Aquabox San Agustinek maskaren amaiera ospatuko du ostegun honetan, bazkide berrientzako matrikularen kostua kenduta horretarako. Irribarre egiten ikusi nahi zaitugu kanpainak bazkide kopurua handitu nahi du, 2000 ingurukoak dagoeneko.
Eta hausen dena gaurkoz asteazken honetan magazinean. Bihar gehiago. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.